Eguzki olatutan eder da baratza, aize epelarekin zurtoinek balantza. Mugimenduak dakar nahi gabe zalantza, landareak galdezka datoz gugan antza, eta zuek noiz egin behar duzue dantza, noiz egin behar duzue dantza. Iluntze sargori bat lertzeko puntuan, ekaitza hasiko da hiru minutuan. Lainoak gure gana datoz segituan, galdera bat digute josi oinaztuan, zuek noiz hasi behar duzue kantuan, hasi behar duzue kantuan. Gauak jauzi egindu bizkar gainetara, estropezukagoaz gure oetara. Leioak zabal-zabal deskansatzen laga, ontz batek bestaldetik galdetzen du ara, zuek noiz egin behar duzue galgara, egin behar duzue algara.